kasu honetan, demoderekin ere hola sortzen duzue, hor ideia badago, kasu honetan esan duzu kutsi dazun, Patxik eman zizuela, ez? Ba, igual ideiatxo bat. Nola sortzen duzue demoden? Bueno, lehenengo ikuskizun musikala egia da, ja besti batzuk genituela, orduan Patxik gero bere lana zailago izan zen, ze ez zegoen arko dramatikorik, eta ez zegoen, bueno, ba orduan hildo bat bezalakoa izan zen, ez? Abesti batetik bestera pasatzeko, esketz batzuk eta oso divertigarriak. Eta ingelesez, euskeraz eta gaztelaniaz egiten genuen. Baina bigarrenean ja EPA ikuskizuna historia bat kontatzen, historia ez, pedrada, harrikada. Historia asko, baina ari narratibo batekin. Bai, bilbotarrak ematen gara eta Euskal Herritik atera direla, munduko estilo musikal guztiak hemendik atera direla frogatzen dugu. Eta orduan... Gu gara oinarria, guztiaren oinarria. Hori da. Ez dakiten ondik atera garen, ez? Hori da. Ba, igual ez da... Denak gugandik atera direla. Genesian gaudela. Eta hori frogatzen dugu EPA ikuskizunean. Adibidez, maitea galdegin zautan abestia, Afrikar musikara eramaten dugu. Loa, Bollywood. Horrela, euskal kanta askorekin, moldatu ditugu, Loa, Bollywood. Bai. Zer da hori? Bai, edo behin batian Loiolan, disko moduan. Ona!